esnearekin zer konta egin daitezke? Gu saiatuko gogor batzar bat egiteko beharko nintuzke hilabete. Zaintzuria. Gero gauean argia hori zuen egiten da. Eta zelanak, eta ze nabaritzen dugu hemen? Usten ez dute, eta ez da oso hartzen da. Hartzen dira, kasunetan zorba jaso baino. Orokorrean, tomateak balik. Zesan dugu, kanpoan, euri gehiegi egin. Hor barruan da, lurra ez ikutu, ze hor hasiak daude eta landareak oraindik oso txikiak dira. Maila dago 25 gradutara. Eta hemendik botatzen die behar duten ura. Eta horrela lortzen da, aina da zuri eman baina jaiak erabiltzen dute esnea garraiatzeko da ontzi hori. Baina orain gero eta gutxi erabiltzen da eta igual askotan ikusi dezute olako handi bat, aterkiak eta usteko lamargotu. Ikusi? Eutxi, termometroa. Dago beroa? Azkar egin da. Azkar zenbaki batzuk, nik nahi bat hemen gorago, oso. Orain, kendu hau bat, azkar egiatza. Lehenengo nea, paretaro bat, azkar nea. Zenbat egongo da, bai, zenbat egongo da. Hemen erabili badegu litro eta erdi, zenbat dago orain? Litro eta erdi. Bueno, bota ez du pixkator. Ja, bueno, pixka bat. Eta zergatik jogurrak esne? Zenbatera da? Horretik ez dikez. Gure ikusiko baino, gero bai. Tanta pare bat, venga, zukazko. Da beltza! Beltza! Batxekin, atxerik. Gaztelera, baina gaztelera ere ematen dezute. A ver, venga, cuéntales, JR. Buenas tardes, yo me llamo José Ramón, aquí me llaman JR, y bueno, somos... Aplauso, con lo bien que nos ha explicado, échalo a merecido.